Tokian tokiko bizitaldi eta elkarrizketetara oinetako kalakatiuskak. Zer jantzi izan duzu? Gehienetan oinetako. Ikerketa lanetan zenbat aldiz sentitu zara kaleko, hiriko, kanpoko? Ez dakit ondo da edo ez, baina askotan ez. Zer bada oso zer konektatzen duztula baita kode horietara eta bai, ez nazain atzerritar sentitzen. Demagun baserritar talde batekin elkartu zarela. Haietako batek dio, ni neskatzaren ondoan eseriko naiz. Jakin oso nuke zerbait erantzuten? Hau da, deabru total, galdera hau. Uste dut, esertzeak berak, bale, ados. Baina gero hortik eta aurrera korretan egongo nintzela oso nire tokian. Kapitalista, urbanozentrista, liberal ertzian kabitzen ez diren bestelako ertzadina menderakuntza lerro gehitzeko aukerarekin. Hori jarraian esateko zenbat entrenatu behar da? Asko irakurri gabe ez nuke esango. Vale, idia eta gurdia. Administrazioa zein portzentaian da gidari eta zenbatean karga. Ez dut erantzongo. Umorea eta nekazaritza. Gehienetan mundutxo hori gutxiesteko erabilia. Baduzu hor beste saiakera baterako mamia. Guztiz, bai. Egon beharko lirateke gai hauek jorratzen zituzten testuta dokumentua. Ya está?